eraiki zen La Paz. Eta La Paz zen 74ean inauguratu zutelako, Franco etorri zen inauguratzera, eta 74ean La Paz zen bete zirelako 25 urte Gerra Zibila bukatu zen, eta gertu zen 25 años de paz. Eta horregatik sortu zuten hau. Zerrendak ateratzen direnean, zeintzu diren Gipuzkoako Erritxusienak edo Euskal Herriko Erritxusienak, beti agertzen da Eibar, beti agertzen da Pasaia, eta beti jartzen dira adibide bezala garai bateko, 60. hamarkadako edo desarrollismo garaiko arkitektura zehatz bat. Eta rangu gatoz pixat horri buelta ematera ez, esatera, ez dela dena txarra, badaudela ulertu beharreko ezaugarri batzuk, eta badaudela ere horrelako tokietan pena merezi duten pieza arkitektonikoa. Garai zehatz bateko arkitektura estigmatizatu horren inguruko begirada ezberdin bat planteatu ziguten, planteatu genuen azkenan hori zen. Eta hortik etorri zen. Hau zen garai bateko kanpo de tiroa, eta nik uste hemendik nahiko ondo ikusten dela zein den logika hori, ez? Leku berde bat eta dorre gutxi batzuk, nola zaindu arkitektura hau, batez ere energia efizientziaren beharra dagoen garai honetan, nola ziren etxebizitza askori bigarren azal bat jartzen, eta kasu batzuetan oso erraza da, eta beste kasu batzuetan igual pentsatzen dena baino gehiago pentsatu behar da, ez? Toki honek gainera badu halako historia ideologiko bat edo ikusten. Justo hemen gaude tokian jende piloz fusilatu dute. Eta gero hori La Paz. Hemen bizi zen, zure izena markatu? Jose Mare bertan bizi zenez eta aipatzen zuen nola txikitan esaten ziguten 12 apostoluak, ez? Eta zuatzen zara kontatzen, eta 12, 13, 14, 15, 16, eta igual txikitan ez zera konturatzen hauek badutela logika bat, eta gerora eraiki ziren hauek askoz ere handiagoak, potoloagoak, eta ez hain interesgarriak ikuspuntu arkitektonikotik esango nuke, ez direla gauza bera, ez? Polemika txikia sortu zen, esango nuke Twitterreko polemika hauetako bat. Uste izan zela, Ezker Abertzaleak egin zuen, antolatu zuen manifestazio baten inguruan, eta manifestazioaren kartela zen baserri bat mendian, ez? Eta horrek ordezkatzen zuen Euskal Herri berria, eta hor sortu zen debatean, esaten zen, hori da ordezkatu nahi dugun Euskal Herri berri hori, ez? Etorkizuneko Euskal Herria edo hori justo balazta bat da segun ze jende berri erakartzeko diskurso politiko batera. Iburuan badaukago esaldi bat elkarrizketan aipatu genuena, ez? Nola pixat zirikatzeko esan genuen, nola baserria bezain tipologia euskalduna den etxe horratzaren tipologia, ez? Baina iruditzen zait baduela, ematen duela zer pentsatua, ez? Gure arkitektura idilikoa baserriak markatzen du, baina aldiz gutako asko eta asko bizi izan gera edo bizi dira horrelako arkitekturan.
konsensu bat badagoela gure artean, ez, gizarte mailan edertasunaren inguruko ze eraikin edo ze tipologia sartzen diran, ez, eta orduan agertzen dira betiko baserria, ez, euskal logikaren planteamendua Baldeztarra edo pues hori, San Juan, hemen Pasaian, ez? Pasaian ikusten baldin badugu eta pentsatzen dugu zer ederra Pasaian, ikusiko genuke gehien bat San Juan, ez? Kasu honetan ikusten genuen Pasaiaren gehiengoa, desarrollismoaren garaiko arkitektura guzti hori, ez dagoela alde batera utzita, ez? Pentsatuta kasi baliorik ez zeukala. Iturriaga do izan zen arkitekto bat, gerra garaian izan zela Madrileko hiriara sartu zen lehen ofizial frankista, nola baita esaten, urtan frankista oraindik ez da, baina izan zen lehen ofiziala. Eta orduan, gero, hona bueltatzerakoan egin nintzuen arkitektura pila bat. Pasaiako hemen zonalde honetan kokatzen da berak egindako eraikin gehienak, gero badauka beste arkitektura bat, ez? Hau da, langile arkitektura eta gero badauka bere arkitektura finago bat, garestiago bat, ez? Burgesiarentzako, frankismoaren beste maila baterako egindako arkitektura bat, ez? Eta da eraikin bat, duena, espazio ikaragarrizko batzuk, hango klaustroan, dakara kanpandorre batan oso dekonstruitua, eta kriston akabera onak dituena. Kontraste hori... Arkitektura gira ofizialetan hau azaltzen da. Eta pena ezin da sartu, de hecho, astean zehar sartu saiatzen zerenean ere... Ja, ez dut... Bueno, claro. Friki! Da, ez que... Batzen naiz ere honekin lotuta, nola La Pelota Vasca egin zutenean, Julio Medeen pelikula honetan, nola jarri zituzten politikari guztiak, pertsona guztiak, batez ere frontoietan, mendia, Masierritan eta batzen naiz Begoña del Tesoren kritika bat, zentzuela, a ber, ez? Oso ondo hori existitzen da, baina hori bakarrik ez da Euskal Herria, ez? Publiko eta Hau ez zegoen gidoian, Gaina lekuko mordoska dut. Ez zuten nahi?